Bueno, me dugu laugarren ariketarekin. Bueno, laugarren ariketa nahiko mekanikoa da, baina mm, sarri nastetzen sari. Bueno, eh da. Erro moduan dagoena berreduraeran idatzi eta berreduraeran idatzi erroeran idazteko. Bueno. Eh erro moduan dagoen eh adierazpen bat erro barruan dagoenari bakarrik eragiten dio Berre, eh, errotzailea. Errotzailea, hiru bada, berretzaile moduan bateren ipini behar dugu, beraz, barroko guztia, parrenitartean ipinita, ber bateren. Bale? Nahi eta egon, bost hau ez dau guztietarako, oda, da, ekizaren adabakarrik. Bale? Eta, hiru hau, errotzailea, danena da, beraz, bat gehi bi ekiz berbost, dana berbatere eh eingo gerroa berriro. Hemen eh? Bos, zerena. Zeren kasuan da bat ken 3 erro 3 x Bueno, 3 erro 3 osorako da. Baina bata eta ken ez dago barruan. Beraz, Batken, parentesia berbateren 3 erro dalako eta barrukoa barruan ipini 3 x Alrebes. Badaukagu berredura bat Ba, da, berredura hori erroa bihurtzerakoan bi, bi erroparruan geratuko da berretuta dagoena bakarrik beste guztia ez beraz, kasunetan bi bosten da ekizaren berretzailea ez bi, ez batken bi orun, batken bi erro kanpuan geratu behar du itzi behar dugu beraz, batken bi eta ekiza ba, bosten errotzaile bihurtzen da, bosterro, eta berretzailea beraren zago, ekiz berbi. Eta deren kasuan, batken iru ekiz, dana dagoen ez ber, bosten, bat dana, erro barruan, eta dana berriru. Beraz, bosterro, parentesiaz, batken iru ekiz, berriru. Vale? Oso importante dira parentesia hauek. Hemen goa, vale? Ba. Bosgarren ariketan, inversan, zetiketa bat. Polinomio arteko zetiketa bat. Gogoratu, zetiketak egiterakoan, komenigarria da idaztea polinomio ordenatuta. Vale? Eta e, gairen bat, ba dibidez, x cuadrado faltaten bada, ba utxune bat itxi, ba sortzen bada biderkaketak eta egiterakoan x cuadrado batzuk ba bere lekuan utzi dagoen horretan jartzeko zelan egiten da zatiketa? Bueno, azten gara, maiarik altuenarekin, 6x berlau, zati, maila maia da daukonarekin, zati, 2x berbi. 6 x zati bi, da iru, eta x berlau, zati x berri, x berbi. Hemen ez dugu aldatzen ikurra, hemen zuzenean, hau, zati hau, emoten duena. Hmm? bidertuko dugu, hau, bi hauekin. Iru x kuadro, bider minus iru, da minus bederatzi x kuadro. Ba, ona ekartzen dugu eta ikurra aldaten diogu. Zeinu aldaten diogu. Beraz, minus behatiek izkuadro zen ez, gehi behatiek izkuadro ipintzen dugu. ta gero, 6x berlau hau bidatzerakoan, ba, minus 6x berlau. Logikoa denez, hau desagertzen da, eta kopetzen dugu beste guztia. Hmm? Derrigor bajatu behar dugu bi hauek, ba, nik uste, komeni garria dela, ze, pizka luzia bada, azkenengo amengua espagara juten bajatzen, azkenean janingo dugu. Vale, eta bazpada nik uste dut dala egitea, osorik, kenau bueno. ezena minus bx berriru gehi behat x4 gehi bx gehi bat eta hain azten gara berriru prozesua minus bx berriru, zati bx4 zenbada, ba minus x bidertu minus x bider minus iru gehi iru x, beraz, ona ken iru x minus x bider bx 2 minus bx kugo beraz, amen gehi bx berriru eta batoketagin desagertzen da BHX4 ken X gehi bat BHX4 sati BX4 behatzi biren ez duzu epiñoarez lau, lau koma boz Homen, lau koma boz ala epiñi e, zehatza balako baina imagina zehatza ez dela ezin duzu mostu guzien bakia behatzi biren satiki ekin jokatu hemen. Mm? bidertzerakoan behatzi biren bider minus iru minus hogeta saspi biren Beraz, ona gehi ogeta zazpibiren. Eta hau bidera hau geratzen denez BHX kuadro, ona minus BHX kuadro. Ezagatzen da, minus X eta ogeta zazpibiren gehi bat, ba, hamen dira, bibiren, bibiren gehi ogeta zazpibiren, ogeta behatzi bide. Hau ja, maia txikinago daukonez, honek e, baino, ba, zatiketa maitu da, orain ipine bat duzue, eh? zein dan satidura satidura da hau polinomioa hiru x4-ken x gehi behatzi biren eta ondarra da minus x gehi hogaitatzi biren bale eta bigarren hariketan san, rufinis egiteko satiketa bat bardin rufinis egin behar badugu satiketa bat polinomioa ordenatu behar dugu eta faltaten diren gaiak, x4-ta gai librea, bere ordez 0-ak ipine behar dira ¿vale? Erdiko igual ipiniko duzu, baina batzutan azkenengo hau jan itzen da. Bueno, gogoratu Rufinia se pinen goian koefizienteak faltaten direnak 0 eta marra bi egin ondoren amentxe jakakoakatu behar dugun balioa da x-arekin dagoena zeinu aldatuta baina, gehi bat bada, men minus bat eta jendu, hau baja eta bi bidertu minus bat, hau bider hau, bat, beraz hamen dipini, horrein batu, lau, lau bider minus bat, minus lau, bi hauek batu, minus lau, minus lau bider minus bat, lau, bi hauek batu, sei, sei bider minus bat, minus sei, eta bi hauek batu, minus sei. Amaitu ondoren, hau, argi daukagu, azkenengo zenbaki hau, dala ondarra, beraz, ondarra berdin minus sei, eta hau dala zatidura, Eta gai librea, xaren x eren koefizientea, x 4 eren koefizientea, x berri eren Beraz da, minus x berriru, du, gai lau x 4 ken lau x, gai zei. Bueno. Segarren ariketa. Bueno, seigarren ariketa honetan, eh, ba zeuden, edo izan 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 lehenengoa da Idatzi behar duzu, eh? x gehi bat eta x kenbi polinomioekin satigarria dan eta irugarren maiako dan polinomio bat. Eta gero, erantzun behar duzu, esen diren bere erroak, polinomio horren erroak. Ba. Satitzeko, sati x gehi bat eta sati x kenbi, ba, argi dago satigarria bada, polinomio hori deskomposatzen badugu, geratu beharko zala, x gehi bat, bider x kenbi, bider beste zehozer, Zeo zer hau biderkak eta irugarren maiako polinomioa geratzeko moduan e, aukeratu behar dugu. Posibili izango zan ipintzamen x solte bat, holan x berriro geratuko zan. Posibili izango zan bitariko bateri berbi ipini, holan geratuko zan bebai bai e, irugarren maiako bat. Edo x gehi sortzi, x ken bi, bi x ken ara malau, berdin di, edo zein. Eta zein dira honen erroak? Hau da, noiz egiten da zero polinomio hau? ze, si, baten erroak dira 0 egiten duten balioak, barri dago haus egiten da 0 minus bat nian haus egiten dala 0 bi danean, eta haus egiten da 0 0 danean. Beraz, erroa zintu dira, minus bat, bi eta 0. Bueno. Beren kasuan, e, minus bi erro bakarra duen irugarren maiako polinomi bat aukeratu barekotuk. Bueno. Minus bi bat erro bakarra, Horrek ezenei dau, bakarrik egin behar dela 0, x-an minus bidanian. Ba, Errezena zer da? Zein da 0, x minus bidanian, x geibi? Hori ba, berriru. Olanik, lortzen dugu, iru garramaiako bat. Beste eser erabiltzen badugu bidertzeko x geibias, polinomio hori 0 egiten danian beste erro batzuk agertuko dira. Beraz, harrezkutsua. Hauk iratu beharko genuke, solusiorik ez daukon polinomio bat hau da, inoiz 0 egiten ez den polinomio bat. Hau da, x karratu gehi zenbaki bat adibidez. x karratu gehi bat, x karratu gehi bi, x karratu gehi sortzi. Bider, x gehi bi lortin bidertzeko. Baina harinenan irustez hause da. Bale? Bueno. Eta, azkena, kalkulatu behar genuen, karen baliba, x gehi bi honen satitzaile bat izateko honen satitzaile bat izateko horrek izan, satiketa zehatza izan behar dela. Vale? Satiketa zehatza bada, ondarra zero izan behar da. Vale? Bueno, ondarra zero bada, parkatu. Ondarra zero bada, zelan kalkulatzen dugu ondarra, eh, satiketa baten ondarra, satiketa egin barik. Ba, ondarra da, polinomioan ordeztuta, ba, x gehi biaz sakitu behar badugu, ba, minus bi ordeztuz. Minus biaz ordeztuz, bai. Bai, hau da, minus bi piniko dugu, x eren ordez. Bai, hau da, ondarren teorema. Bale? Tarduan, bi bider x berlau, ba, minus bi berlau, x berri minus bi berri du, x a, bueno, ametik, k askatzen dugu, kontuz k askatzerakoan, amen, he, he, he. ez gara sartuko amen, eh tontoketan, nio, oso importantea da, behin zati komplikatu egin ondoren, ba, ez zibilzi hemen hankasartzen eh, eh, gauzaak eta errezenetan, bale? Beraz, k izango da, barrokatamabizari sortzi, o da amairu bide.